Kaixo, garazi naiz, eta bueno, gaur inauterietaz hitz egingo dizuet eta seguru honetan ospatzen direlako. Nola, jai hauek ez diren kristauak, bat dizuet Bigi Meriren Biblia irakurriko, eta nola inor hemengoak ez garen kristauak, inauteriak Euskal Herrian. Bueno, Nafarroakin hasiko gea, ospetsuena dira lantzekoak. Eta, lantzen astelen eta asteazketan atatzen dira kalean. Eta Miel Txolin, lapurra, harrapatzeko helburua dute. Eta, pertsonaia ezberdinak atatzen dira. Mielotxin, lapurra, ziripot, belarrez belarrez jantzita, zaldiko, dela erdi gizon eta erdi zaldi, gero ere bai dago arotza, zaldiko hori jarra jartzen dizkiona, eta ere bai txatxo, hori da animalirarruz jaten den pertsonaia. Hot, Gipuzkoa izango dugu orain. Tolosakoak dira oso ospetsuenak, eta, galerakin, baina Tolosakoak ala ere jantzuten ziren. Eta han iten dute herriko jaiak bezala, soka muturra, txupinazoa, txosnak, eta Donosti egiten dute desfilea, ni atea naiz ez dakitzen bat urte, atea naiz Furiosen, naiz lehenengo Mamma Mia, gero atea nintzen Pinotxoren pertsonai bat, nintzela El Gato, gero ere bai atea ginen urrengo zela Jokoz, ni izan nintzen ajedrezekua, eta ere bai atea nintzen Billetes, de Wall Street. Eta, konpaso asko atatzen dira, eta ere bai urte bat atea nintzen Kaosen Katuz. Konpaso asko atatzen dira, hilabeteak ematen dituzte ensaiatzen, eta gero desfilan atatzen dira, eta paekide bezala egoten da erreimun. Eta hori ez da Donostian bakarrik izaten, Errenterin ere izaten da, Irunen bai, Hondarribian, Zintxespe, Bidebieta, Alza, Hendaia, orain Bizkaia. Ondarruak hasiko gea. Ondarruan izaten daude bi pertsonai protagonista. Dela Akuili eta Horratzarraia eta Latzoi. Hori urrengo asteartean ateratzen dira. Bilbon egiten dituzten herri kirolak. Herri jasotzaile, eizkolari, eta ere bai desfile bat egiten dute buru handi eta aldaldoiekin, eta ere bai egiten dute Entierro de la Sardina. Hemen behian komentatu zazute zertaz mozorrotuko zazen, eta ni mozorrotuko naiz de puta. Joango naiz unas media batzuekin, beltza, gero takoi batzuekin, diela de brillantina txurilla, takoia dira holakoak, que me voy a caer, pero me da igual. Eta gero ere bai soineko bat, oso motxa, azkustat. Eta gero, bazpare berokia jantziko dut, otaz, pare berokia. Bienvenidos a Play Hit el Hit.
hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice, I mean maybe a couple of nights to say sorry now. Hau izan da gaurko. Eta bueno, hurrengo astean beste bideo batekin etorriko naiz. Bueno, hurrengo arte. Aio!